Esan behar dizut, gure ibilbideen zati desente bat egin deula, Nere hasierako helburue, ez dok 13 ingurua iristea zen. Gutxi gora bera, mende bat. Hemendik aurrerakoa egiten saiatuko naiz, baina bai esan behar dizut, gauza berri gehiagirik agian ez dizuela eskainiko. 60. hamarkadatik aurrerakoa, denok ezagutzen dugulako neurri handi baten. Gaurkoari helduz, modu batera edo bestera, ez dok 13 garaian, eta jendearen beharrak nolabait jasetu nahian edo, 60. hamarkada erditik aurrea musika talde eta bakarlari asko sortu zen. Gogoratuko zea, 24. saioan Nemesio Etxanizi eskaini nion saioa, eta bertan ikusten genunez, apaizonek euskal kantu zaharrak modu arinago batean edo kantatzea landuzun. Eta baita nazioarteko arrakasta lortzen zuen kantuak euskeratu eta hoiek zabaltzen. Azken finen, euskeraz kantatzeko aukera gehiagik etzeolako eta zerbait izan zedin, berak lan hori egin zuen. Bide hori hartu zuten garai hartako abeslari eta talde desentek. Eta asmo horrekin sortu zian besteak beste, gaur pixkat gainbegiratuko ditugun Urretxindorrak, ameslariak eta Argoitia Anaiarrebak. Baina baita beste talde pilo bat ere sortu zen, Euskaros, Unai, Naikari, Enarak eta talde gehiago noski. Eta bakarlari moduare, Xabier Madina, Jose Antonio Villar, hau ezaguna intzan baita gero Goenkalen aktore bezala, Luis Amilibia Zaruztarra, Jon Libarona, eta beste jende asko ezta. Hoiek guztiak ez ditugu landuko noski. Baina adibide modura gaurkoan esandakoa. Argoitia Anaiarrebak, ameslariak eta Urretxindorrak gainbegiratuko ditugu. Argoitia Anaiarreben kantu batekin, edo behintzat beraiek kantatu zuten horietako kantu batekin emango diogu hasieria. Amets. Arten aurrak ziela, hasi zien kantatzen hauek, Ondarruko antzokin. Garai haietan, eta berriz ere, Nemesio Etxanizen izen etortzen da, Nemesiok neurri handi batean bultzatu zuen baita antzerki gintza. Eta herrietan antzerkiak egiten hasi zien. Eta ez pentsa kanpoko konpainiak ekarrita eta hola ez. Kasu gehienetan, herritarrek beraiek osatutako taldetxoak burutzen zituzten antzerki lanak, antzerki obrak. Ondarrun, horietako antzerkiak egiten zituztenen, dakizun bezala, eszena desberdinen artean, dekoratuak aldatzeko denbora desente behar izaten zen. Eta hutsun horiek betetzeko,
Ondarru bertako Irune eta Andoni Argoitiak, 13 eta 14 urteko anai-arrebak, kantatu zuten lehen aldiz. Andonik bandurria jotzen zuen, eta Irune berriz gitarra biak kantatzen zuen duoak eginez. Hala ere, Jose Mari Iriondok Loiolako herri irratian grabatu eta aireratu ondoren Euskal Herriko txoko guztitara iritsi zen beraien ahotsa. Ordu ezkeroz, jaialdiak antolatzen zituztenek oso kontutan hartzen zituzten jendek asko estimatzen zuelako bikotea. Lehenengo urte eta erdin 100 emanalditik gora burutu zituzten. Beraiek Euskal Herriko kantu herrikoiak eta kanpon arrakasta lortzen zuten modako kantuak esan dezagun euskeratu eta abesten zituztela. 77an beraien lehenengo disko txikie grabatu zuten Bilboko Santiago Apostol antzokian. Eta bertan 5 kanta grabatu zituzten. Egindako 1000 aleak astebeten agortu ziren. Eta hori garai hartan sare sozialik etzeola, behintzat gaur bezala ez. Grabatutako kantan arten, nere adinetik gertu bazabiz behintzat gogoratuko dituzun kantuak. Maitasun hitzak, baina bere oinarrian Paraulas de Amor, Joan Manuel Serraten kanta. Kantuaren moldaketa ikusten duzun bezala, oinarrizko kantatik etzen musika bakarrik hartzen. Musikaz gain izenburue eta letra ere, letra ere literalki itzultzen zela esan dezakegu. Kasu hontan itzulpen lanak edo euskeratze lanak Xavier Lete gazte batek egin zituen. Ondorengo kantu hau berriz, Martin Ankulter bikote eskoziarrak egindako kantu bat. 77an, Sandy Shauk erresuma batua ordezkatuz Eurovisio jaialdia irabazi zuen kantua. Puppet on a String. Nire inglesa, nik euskeraz nahiko lana baditut eta inglesez zezango izu. Gero Sandy Shauk berak gazteleraz kantatu zuen Marionetasen la cuerda. Eta Argoitia anai-arrebak txoriburuak sokan. Beraiek grabatutako beste kanta batekin gogoratzen nahi nezain. Joan Baezen Dona Dona. Maginak nehar inonik kanta entzuten. Umetxoaren ametsak izen ingurun kantatzen zuen beraiek.
Lau disko grabatu zituzten hauek 77tik 72. urtea bitartean. Zortzigarren saion, behin batean Loiolan izenarekin eskaini nizun hartan, erakutsi nizun Iñaki Arriaranek kantatzen zuen behin batean Loiolanen bertsio bat. Behin batian Loiolan erromeria zan. Iñaki Arriaranek osatzen zuen beste kide batzukin batea ameslariak taldea. Eta Iñaki bera zan taldeko abeslarie. Orduko abeslari askok bezala, herri kultura suspertzeko garaian, kantuak zergin garrantzitsua jokatu behar zuela iritzita ekin zioten ameslariak taldekoek kantatzeari. 78an, Eibarren Radio Juventud irratiak antolatu zuen euskerazko kantun lehiaketa olako zerbait izan. Eta taldeen artean, bigarren saria eskuratu zuen. Oskar biren atzetik, Oskar irabazi zuen, lehenengo urte hartan. Bigarren urtean berriz aurkeztu zian, eta berriro bigarren gelditu zian. Kaso hontan Azpeitiko Unai taldeak irabazi zuen. Gero 79. urtean, 100 gora emanaldi eskaini zituzten hauek ere. Urte hartan, 55 revoluzioko disko txikiaietako bat grabatu zuen bostekok. Atzerriko pop taldeen doinuak grabatu zituzten. Aurretik esan dizudan bezala, ez zuen bakarrik kantuaren doinua hartzen. Izenburua ere literalki eta letra ere altzan neurrin, bere hortantxe itzultzen zuen. Ariketatxo bat proposatuko dizut. Nik kantuen izen originalak esango dizkizut, eta eazuk asmatzen duzun, ze izenburu jarriko zioten lehen disko hartako 4 kantuei. Asmatzen dituzun. Hasteko, Los Brincos taldearen Renacera kantua. Ze izenburu jarriko ziotela ustezu? Renacera berriro hasi. Ondorengo kantuaren izena, hau 3 neska estatu batuarrek osatzen zuten talde bat. Ronettes Soul taldea zen. Eta hau egin zuen Be My Baby kantue. Gero Madagaskarreko Les Surfs taldeak, frantsesez eta gazteleraz, Tu serás mi baby izenarekin kantatuko zuten. Eta ameslariak, ze izenburu uste duzu? Tu serás mi baby, baby nerea. 3. kantu bat, hau italiar batzuk ziren, Los Marcellos Feriale, 3 bat zan, eta Vaya por Dios izena jarri zioten. Eta ze iruditzen zaizu? Hemen, Vaya por Dios, arren jauna. Eta azkeneko kantua behiz, Los Panchosen Alma, Corazón y Vida. Erresa, bihotz, anima eta bizitza. Bigarren single bat egin zuen baita urte berean, 79an, da baita 4 kantuz osatu zuen. Disko hontan, 4 kantutatik 2 beraienak ziren, pixkat kantu protesta internazionalak bezala, Nigerian gertatzen ari izana, beste bat Martin Lutherri omenaldi bezala. Eta kanpoko taldetatik hartutako beste 2 kanta. 2 kanta hauek Europan ezagun egin ziren doinuak. Danimarkako Nina eta Frederik bikoteak egin zuen kantu bat, Sinnerman edo gurean oigu hemen, bidean galduak, goberatzen zea. Oigu hemen, bidean galduak, oigu hemen, bidean galduak, oigu hemen, bidean galduak, eriotz minez. Edo gomatxinin, gurean txikitatik. Lehoiaren hortzetatik, ilunean eman nauzu, santuen bidetatik. Ilunean eraman nauzu santuen bidetatik. Erlijioak oraindik garrantzia handiezun garai hortan. Eta gaurko bukatzeko 3. taldea, Aurretxindorrak.
Hauek ere oso antzeko ibilbidea eman zuen. 78tik 71 bitartean. Eta tarte hortan 5 disko grabatu zituzten eta milaka asko saldu. Euskeraz abestuz, gure kulturai beraien ekarpena egin zioten frankismo garai gogorraietan Bergarako lau gazte hauek. Eta sortzeko zeon Bergarako ikastolan alde burutu zuten jaialdi batean egin zuen beraien lehen agerraldia. Izan zuten arrakasta, laister zabaldu zen. Eta berehala ziren inguruko herritan emanaldik eskaintzen. Hauek ere aurreko bezala 78ko ekainean Eibarko konkurso edo jaialdi harta, euskarazko kantuaren lehen jaialdi harta aurkeztu zien. Eta finalera sailkatu ziren, eta hauek 3. saria jaso zuten. Lehen esan dizuan bezala, Oskarbi eta Ameslariak taldeak izan ziren lehenengo eta bigarren. Markesan alaba, Aitorren hizkuntzarra bezalako kantu zaharrak, asko zabaldu ziren beraiei esker. Eta baita ere oso ezagun egin zueten neska zaharrak kantua. Gaur, Pirritx eta Porrotxek aurren artean asko zabaltzen lagundu duen kantua. Garai hartan, ohikoa zenez, kantuak argitaratuak izateko zentsura kontrol bat gainditu behar zuten. Eta esango dizut, Aitorren hizkuntzarraren kasuan adibidez, kantuak grabatzeko baimena eman zuen ministerioak, baino irratian jartzeko debekuarekin. No radiable. Eta baita esango dizut, garai hartan zeintzan ministerio hartako buru, Manuel Fraga Iribarne. Gogoratuko zea, zeintzan Manuel Fraga ez da. Alianza Popularreko sortzailea, gaur Partido Popularra dana. Eta Franco hil eta handik 4 hilabetetara Gasteizen 5 langile hil eta beste 150tik gora zauritutako sarraskiaren garaian gobernazio ministroa zen Manuel Fraga hau. Urretxindorrak taldeak irratien asko entzun zen beste kanta bat ere grabatu zuten. Garai hartako oso kanta polita zen, eta erakargarria hola pegadiza bezala. Belardia kanta goretzen, belardia kanta, kantuz loreak, hotz liluragarri. Kanta honen doinuak badu histori kuriosoa eta oso interesgarria iritzen zait. Baina, gaurkoa luzatuko zaigunez, urrengo saioak utziko dugu. Eta bertako gonbitea luzatzen dizut. Gaurkoa bukatzeko neska zaharrak edo udaberria kantauko dugu.
Datorren saioan saiatuko gea aurrez esan dizuten kanta horren egilearen historio kurioso hortaz zaituko gea. Ta ondo bat aurkizu, ordu arte, ta ondo izan biti arte.